eta horregatik isildu nintzen, eta horregatik amore eman nion eta pistolarekin jostatzera prestatu. Besoak gora, hau lapurreta dun, eta besoak altxatu nituen. Erne, bestela ireak egin din, horrela lauzpaboz aldiz. Ez zekien zer gehiago egin pistola beldugarriarekin, batzuetan lapurra, bestetan polizia, tarteka terrorista edota behitzaile. Baina beti pistola beldugarriarekin, eta ni mutu. Neska pinzotzi bat naizelako, gero usategiko zorua arakatzen lagundu nion, eta han zeuden traste guztiak ere miatu genituen, baina ez genuen arma gehiagorik aurkitu. Eta berak esan zidan egunero joango garela pistolarekin jolastera. Gure arteko sekretua zela hura, sekreturi sekretuena. Inori ez, inola ezer esan behar bestela. Eta nik, amona, ez dut horretara jolastu nahi. Izu handia sentitzen dudalako, arriskugarria delako, baina ez dut nahi pisa egiten dudala inor jakin dezan. Nahi gabe gertatzen baitzait, noiz behinka eta konturatu gabe gainera.